Bueno, ointxe bertan Joana eta biok ikastolan gagoz, eta ikastolatik irten barri, zapatu honetakoa prestatzen gabizelako, edo urteurrena prestatzen dabilen batzordagaz batera. Eta guri emondozko egorea, Joana, aurkeztu egin behar dugula. Ekitaldi xumea, eta holan familiarra bezala nahi dugu egin. Laburtxoa. Bai, laburra, saiatu zitez. Laburra saiatu gara. Ez, eta pixka gogoratu az ikastalo honetan parte hartu duten hainbat lagunek, eta beraiei esker nola gaur egun, hemen dagoen, nola nire hiru seme alabakona ekartzen ditudan, eta nola zu ere, ikastolia zaren. Bueno, orduen, 50 urte bete dauz guzki ikastolak, eta zapatu honetan urtarrilako 28, eguerdik ordu batean. Hori da, Torrezabal, Torrezabal kulturretxeko areto nagusian. Dena konbidatuta. Dena konbidatuta. Zutik egon behar badute ere, ez badute eserlekurik, konbidatuta. Eta gero, luntxa. Sorpresak ere egongo dira, ekitaldi labur xumea egingo dugu, 50. urteurren hau ospatzeko, eta hoxe zapatu honetan eguerdik ordu batean. Joan eta bio gortxe egongo gara de maestra ceremonias, baina duda gabe guk ezin dugu ezer egin, zeuek ez basatozia. Zapatu arte, ondo segi.